Zatikiekin egingo ditugu eragiketa batzuk, esaterako sinplifikazioa eta berreketak. Zatikiak sinplifikatzeko egin behar duguna da adierazi zenbaki bakoitza biderketa moduan. Zenbaki lehenetan adierazten badugu biderketa moduan, hau da, deskonposatuta, faktore lehenetan edo zenbaki lehenetan, orduan ikusi aldugu oso errez zelan sinplifikatzen diren zatikiak. Esaterako, 3 bada 2 bider 3. Parkatu 6, 6 2 bider 3. Eta 9 bada 3 bider 3, hau da, 3 ber 2. Horrela adieraziko dut zertarako, errazago ikusteko, simplifikatu aldu dala, 3 zati 3 dala bat. Ezta? Orduan, 2 zati 3 geratzen zait bider bat, ez dut adierazi behar, orduan emaitza da 2 zati 3, edo 2 eren. Hau da, 6 bederatziren zatiki simplifikatua, 2 eren. 24 zati 36 simplifikatu nahi baditut, onena izango da bilatzea zein diren faktore lehenak. Orduan, deskonposatuko dugu lehenengoz 24, zenbaki bikoitia denez, zati 2 egingo dut. 24 zati 2, 12, 12 zati 2, 6 zati 2 berriz, 3. Eta 3 bada zenbaki lehena, 3 zati 3, bat. Orduan, adierazi aldut 24, berreketa moduan, 2 ber 3, 2 ber 3, bider 3, edo adierazi aldut, agian orain hobeto erakusteko zelan simplifikatzen den edo zergatik egiten den hori, adierazi aldugu 2 bider 2 bider 2 bider 3 moduan, biderketa moduan, ezta? Gauza bera egingo dugu 36rekin, deskonposatuko dugu zenbaki lehenetan. Orduan, bikoitia denez, zati 2. Bat, orduan 16, zati 2, sortzi. 18 zati 2, bederatzi. Bederatzi, ez da bikoitia, baina zatitu aldugu zati 3, emaitza da 3, 3 zati 3, bat. Orduan, izendatzailean, badaukat, adierazita, berreketa moduan 2 ber 2, bider 3 ber 2, edo biderketa moduan jarriko dut orain, errezago ikusteko orain hasieran 2 bider 2, bider 3, bider 3. Eta ikusten dugu, simplifikatu aldugula 3 zati 3 da bat, eta 2 zati 2 da bat, orduan geratzen zaigu. Goiko partean 2 bider 2, 4, eta bean 2 bider 3, 6. Simplifikatu aldut oraindik beste 2, orduan, oraindik ere, simplifikatu aldu gehiago eta geratuko zait 2 zati 3. Zenbaki lehenak lortu arte. 48 zati 128, lehen bezala 48 simplifikatuko, deskonposatuko dugu, eta orduan, geratzen zaigu 24, zati 2 12, zati 2 6, zati 2 3, eta 3 zati 3, bat. Orduan, adieraziko dut, 2 bider 2, bider 2, bider 2, eta bider 3. Zati, 128, deskonposatu behar dut berriz, orduan, 74, zati 2, 32, zati 2, 16, zati 2 sortzi, zati 2 lau, zati 2, 2 zati 2, bat. Orduan, bat, 2, 3, lau, 5, 6, zazpi aldiz, biderkatu behar dut, 2. Bat, 2, 3, lau, 5, 6, zazpi. Lau aldiz daukat 2, lau aldiz, simplifikatu aldut, 2 zati 2, bat. Eta zer geratzen zaigu? 3 zati, hemen daukat, 2 ber 3. Utzi aldut honela, edo jarri aldut bere maitza, 2 ber 3 da sortzi, 2 bider 2, lau bider 2 sortzi. Orduan, simplifikatuta horrela utzi aldut. 26 zati berrogeta 12. 26 deskonposatu eta badaukat 13. 13 zenbaki lehena da. Orduan, ezin dut beste zenbaki batekin zatitu eta bere emaitza izango da bat. Eta badaukat
bi, bider amairu. Eta 52 zati bi, daukat 5 zati bi, bi, geratzen zait bat, 12 zati bi, 6. 26 zati bi, amairu. Eta amairu zenbaki lehena da, orduan, hemen daukat bi, bider amairu. Amairu zati amairu, bat. Bi zati bi, bat. Bat esan dut, orduan, ez bazait ezer geratzen, orduan idatzi behar dut bat. Ezin dut utzi. Eta beko partean daukat bi. Orduan, zatiki baliokidea, bat zati bi izango da. Ikusten dugu, orduan, hemen askotan errepikatu behar ditugu faktore batzuk hainbat aldiz, eta hobeda erabiltzea, errezagoa da erabiltzea berreketa moduan. Orduan, ikusiko dugu zelan egiten diren eraiketa batzuk gogoratuko ditugu, baina berreketa hauek zatikiekin. Esaterako, berretzailea berdina badaukagu, zeiren berretzailea lau bada eta biren berretzailea lau bada, jarri aldut zatiketa simple bat, 6 zati bi, eta berretzaile komuna jarri aldut, lau. Modu honetan adierazita ikusten dut errez 6 zati bi egin dezakedala, kalkulatu aldut zatiketa hori, horren emaitza izango da 3, eta emaitza orduan daukat 3 ber lau. Berdin, kasu honetan, badaukat berretzaile berdina, orduan utzi aldut zatikia 8 zati 12, eta berretzaile komuna jarri aldut kanpoko partean, parentesien artean. Kasu honetan ikusten dugu, badaukadala hemen simplifikatu daiteken zatiketa bat. Eta zatiki honen baliokidea topatzeko, edo deskonposatzen ditugu zenbakiak, edo egiten dugu zatiketa 8 zati bi, 12 zati bi, edo. Bueno, egingo dugu orduan esaterako deskonposaketa 8 zati bi lau, zati bi bi, zati bi bat. Eta badaukat kasu honetan bi ber iru. 12 zati bi da 6, zati bi iru, zati iru bat. Hau da, bi ber bi, bider iru. Eta guzti hau ber iru. Simplifikatuko dut, bi ber iru, zati bi ber bi, zatiketa denean, orduan jartzen da oinarri komuna, bi, eta egiten da berretzaileen kenketa, 3 ken bi. 3 ken bi da bat. Eta beko partean geratzen zait 3. Eta guzti hau ber 3. Orduan, bi ber bat ez dugu jartzen normalean, bakarrik idazten dugu, bi, eta guzti hau, parkatu, ber 3. Ze gertatzen da, kasu honetan, badaukagula oinarri komuna, 5 ber 7 eta 5 ber 2, orduan idatzi aldut oinarri berbera, 5, eta idatzi aldut berretzaileen kenketa, zatiketa bat denez, kendu behar ditut berretzaileak. Orduan, 7 ken 2, geratzen zait, 5 ber 5. Hori utzi aldut emaitza. Batzutan, interesatzen zaigu esaterako desagertzea zatikia, eta adieraztea bakarrik, zenbaki bakarra, edo kasu honetan orduan pasatzeko interesatzen bazaigu, arrazoia dela eta berdin digu, pasatu nahi badugu, hau, goiko partera, orduan egin alduguna da berretzailearen kontrakoa zeinua jarri eta aldatu lekuz. Orduan, 7 ber 2 badaukat beko partean, pasatu aldut gora, 7 ber minus 2 bezala. Balio hauek baliokideak dira. Eta alderantziz, demagun badaukagula 2 ber minus 3. Eta berretzaile positiboa jarri nahi dut. Orduan, imaginatu behar dut hemen zati bat daukadala, eta pasatzen dudala zenbaki hau beko partea, orduan utziko dut bat goiko partean, eta zeinua, berretzailearen zeinua, kontrakoa jarriko dut kontrako lekuan. Bat zati 2 ber 3. Hori izango da.